Bueno, hemen zonetzen ikaso gehienak badaki zuten momentu datorren, andereño de bai. Espero eta agur ez dakitea ez zer, Sekretua gorden egun ondo, norri agur nahi maitea. Gaur hemen guraso guztiek egonda aprobetxatu nahi genuen zuri eskerrak emateko. Berroiko eskolan egin duzu guztiagatik, gure txikiak zaindu eta erakutsi diezun guztia goxotasunez egin duzulako. Eskola montako zutabe bat zara betirako. Naiz eta erretiro hartu, beti egongo zara gure bihotzean eta gure txikien puska bat zurea da. Eskerrik asko guztiagatik, gozatu bizitzaz, amaitu ditugu agurre. Gaur ez dut pentsatzen ezer esatea. Gaur ez neki hemen ezer bazanik. Nik usten dut, seigarren maileko bakarrik inbertzuela, baina ez, zarraz? Bueno, oain dela 28 urte etorri nintzen Berrobian. Eta esan nuen, plaza eman zitean Berrobil esan zitean. Berrobil, zein ote daukendik, ez daune. Bai, bi familia zeuden Berrobil ezautzen ditunak. Hau hemen utziko ez, Eta, gero, Mila. Nere, txinigatik. Alegin ezautu ginen, eta esan, irakarrea badauken, Mila, jazta. Ja, baleten, lasain ez horren. 28 urtean pasa ditut, eta eskerrik asko manei dizkizuet. Guraso, atxona mona lehenengo. Atxona mona guztien. Hemen zuek beharrezko zaudetelako. Guraso guztien. Oso errez egin diazuelako 28 urtean egotea. Guraso guztien. Denetari pasa deu, baina pasa da, jazta, hartu zeu. Puta. Irakasle guztiei. Oso errez egin dugulako baita ere gure elkarbizitza, eta konzertu ematen ez naiz erresa, ez zait gustatzen, baina bat emango iak. Bat, takasoi, bale? Beraien arten zaintzea, hoxe bakarrik izango dira. Zuek elkarren arten zaindu, eta dena errez izango da. Sabino eta Mikel, zuen beharra dauteu. Beti. Juanela Koi, Mikel, Gazminen, entzaude? Eufine? Vale. Eta, Luna? Beatriz? Bero? Beti entzaude? Keleix? Beti brillo bateatzen. Gaur ni naiz protagonista, baina honetzako zuek zeaten. Zuek zeaten nire bizi poza. Egunero lortzen nahi zuen batik. Poz-pozik. Eta pentsatzen dut, gaur zein godeu. Ze asmatuko dut? Zuek zeaten nire bizi poza. Eta zuek guztiak eskerrik asko. Dena itxik.